etorri gure kabina laizia erratik batu zaitez. Arratzalde honen zule, ondo etorri beste behin leixi hartzen gure magazin ezinbesteko eta ikaragarri honetara. Gaur kontan 9. Ja bapaino txaku falta 10. heltzeko. Eta horretako, betiko lez, ni bakarrik nazen eskapa zabo aurrera tateko. Gure lagun talde edo lan talde hau, saludo deigun. Aupa, Asier. Arratsaldeon Entzuliok, arratsaldeon Ander eta talde. Aupa, Irati. Hola. Eta Maitane. Epa, Entzule. Gaur be gogotzu etorriko ginen, oin arte beste 9 etorri garen moduen. Hoxe, besterik ez dugu esateko. Ez, Gogotzu gatoz, jentie animo guran da. Bai, esango eskutuen jente gitzago dauela, gero saludo guz, gure tekniko behar dau fuerte. Tekniko taldi esan dugu. Bai, organea baliabideek eta bai, pixka eta ikesten eurekin. Eta, bueno, aipatzeko dugu nobedade bat, daizia irratiak sortu den nobedade bat. Laguntza eskatu guran edo, tasa batzuk indoguz gure loop tipu egaz. Eta nos izango da, nos ipinibidu saltzen. Domeka berri zen. Hori da, ama biztetik aurrera edo izango zanez. Bai, hori da, Dantzari plazan, eta bertan egongo gara. Zike hori da. Lagundu gure dantzako. Hori da, laguntza edo aportazio bat inguru zuenok, tasak, tasan laguntzak saltzen horrekin goguz. Izena behako, gure tasan laguntzie, eta urbildu gure estan edo... Maire, bai. Maire, eta anuko guz saltzeko edo eskaintzeko. Hori da. Eta horrez gain, aipatu gure hogu bai, ikusi pasan hastien argitaratu zen hip-hop saioen, musika darra ipintzez gain, gure aimarreri ipamena itziela, gorka zuiak. Eta laixia irratiari eskerrak emozku zen, aimarren saio itzeloren bitxartez, eta ikusten da, ez bakarrik gure inguruen, ja eurek musikuek eurepe hasi diela gure irratize ezagutzen, eta lan jundetela, zabaldu daitela Euskal Herrire, eta faltekin dauen leku guztietara. Hori da. Eta, hasik eran beti ikin dugun tarte bat, oin modernoen tarte aipetuko gu, ez? Bai. Zein da? Egunean behin. Egunean behin. Parte hartu duzu, Ez, ni ez teinate egunero. Erdizke. Nik ez dut egiten. Egunen baten astu intxako, eta bueno. Bai? Gaur superrondo indot, atzo txarto, arañun astu, baina Inor badu top 10-ien? Bigo ez. Ez dakit nauen bez ailkapenien, ez dakit indoten baten bat. Desastre batzuk, Igual azkenan hau. Teknik guztot ondo ibilidala, Asti ondo ibilidala dire? Ez dino. Baz, tekniko ez da ibili fin. Ui, jokatu ez, ene. Bueno, nik partidie direton jokatu bat. Zuzenien! Iratik gaur amar, Epa, amar! Jo, ez, oizonak. Baina gaur. Gaur. Bueno, pizkatea txan. Nina hile guzten gauza bat, eta ja ikusitxe, emon bihutzu zorionak, baina... Parte bitatik, bigarren doie gure kolaboratzaile eta lantaleko kide da Unai Etxeita. Ikaragarri, 350 puntu gaz, Etxeita, bigarren. Bai, baina, haiketuko gero... Vale, gero betxiko gu. Hori da, eta ikuste dut lehenengo bosten hartien, amaia hona india, hori pasan hartien betzan egon. Bai. Itxiarri izen zan, bai. Bestia izen zan. Baina maia. Gero, ziortza laugarren, hori guztote haiketu gendule pasan hartien. Baina, hor dago. Idoia, 3. Barriro. Bera da, fijo. Fijo, izango da. Osa, gure aimarran dizen ama fin da bide, beste aste baten, top 5, igual seguramente ez da izango. Bueno, bai ez dala dino. Bigarren barrio esango gu, Etxeita undia, gure Unai Aizpuru. Eta lehengo... Pasan hastien, bai egon zan? Zer guruzu esan, esan? Esan dozu, Unaien urtegune dala gaur? Esan dut? Esan dozu? Ez dut esan. Ez dut esan. Ordean zori jonden, biko? Zori jonden, Unai. Ogeta beratzi urte bete. Gaur barikue, emeretzize. Ogeta beratzi? Bai. Jo, eradien urrera di hori,
pena bat beraguaz ez egoti, Bai. Bueno, emetik zoritxonik beruenak eta maiketuenak eta danak, zuetzako unai, aizpuru, zoritxonak. Zoritxonak eta zoritxonak momingo txeguz behai, lehengo doien, joritz te isari, ez? Hordi, lehengo... Joritz... Ideipes. Ez dakibun ordan, baina, bueno. A ver, jargazki papadeko pinitxe, baina ez dakibun ordan. Ez dakibun ordan, ez? Eta, bueno, zoritxonak benetan emon bilakona da, pasan hastien irabazia ben, olatzeri, osea, pasan hastien 522 puntu, koma berrogeta sortxigaz, lehenengo jaben. Olatz. Olatz, baina bakizu xe olatz daz? Bai. Olatz asko da bizorretan, Olatz plaza hola da. Fijo? Bai. Ziur? Zoritxonak. Mikel Dauna dantzataldeko presidente, lehen da gaia, Lehendakaria. Aupa, lehendakari. Bueno, baulan seguido, ya astion, bera, ez dakit, oin astion olatz, a ber nuzan da bien, ikusteko lan favorito bat. 18 garren, Eba, Bueno, hortxe. Hortxe. Ondino falta da, ondino egun falta die, eta punto asko lehiz egun miten, Da bueno, ja pizkate haiketu egunean behin, zelandoien, gure zarreri indogu, eta musika pizkati piniko motorrak berotzeko, eta laster gatoz bueltan. And meet me in the bathroom stall. I said we're going way out to the edge of town, suited and booted in our glad rag gowns. But don't you try to give me no Martxa ederra ipiniozku Daddy Long Legs, Glad Rag kantiek. Eta oin maitanen tarte bat ekarriko guona, elkarrizketatxo bat izango da bera. Ze, bueno, entzungo zainoen gure musika atalien, kantu emanak izenagaz, tarte barri bat, eta... Maitane, espliko ikusko ber, zer da kantu emanak edo? Bai, kantu emanak da pixkat. Beti normalien ibilten gara lagunekaz, kantak elkar banatzen, baitu, antzut eta besti hau, edo guztetan jate pilo bat hau. Eta beti politi izaten da lagun artien komenteti abestisek, eta esagutzi holan abestisek. Orduen, pentsanaren, ideia politi izan alda irrati baten bebai, hori, estrategia hori erabiltzia, eta sare hori pixkat zabaltzia, ez bakarrik lagun artien komenteti abestisek bebai. Pixkat, hori zabaltzeko, aparte, entzule eta irratiko langile esamina ben, langile ez da terminoen. Bueno, langile bagara. Langile bagara. Pixkat, gure artien harremana besortzeko horrek bestisek kometetako eta horretarako pixkat sortu. Zengo esan pixkat orduen hori, elkar banatu, ez? Hori da. Inguruko kantak eta noberak emon jentieri eta pixkat
bueltan Hori da, behartu, ez? Eskatu bai. haber bere inguruen zer entzuten dan, zer estan Bai, entzuten. hori da, hortik izena, bai, kantu monak, bai. Orduen, bueno, es que hemen ekin galdera preparatu zelan okurri diatzu, baina guztu Bai, bota hotia. Explika, esku, oza... Bai. Baina, bueno, pixkat aldoteena esan da, pixkat zelako edan tarti, ez? Bai, Bueno, hori da. explika eskuzu. Bai, ja urten zan lehenengoko saioe, eta ba, bertan eskaintzen dutena da hori, ba, nik azkenen galizen askontzen dutaz bosta besti, o, bueno, 4-5 besti ipintan dutaz, jentiek esautzeko, eta hori eskatzen dutena da, jentiek ba, niri esati, ba, niri asko gustainatea besti hau edo bestie. Orden horan saioetan ziar, hasiko naz ipinten jentiek esandako kantak. Eta gero amaieran, ba, nire asmue da, jentiek hartie eta direktuen abestie. Lehenengoko saioen ni animau nintzen, eta hortze dau. Dotore, entzun genuen, oso ondo, Bai, bueno, hobetu leike, baina, bueno, bai. Gentiek soste guztiakola, así que posik ni. Eta hori, hemendik aurrera hasiko naz gentiek harten, eta domeka honetan garauko bigarren nie, orduen ber. Ja, doren asterako, bai. preste gonga bigarrena. Hori da, bai. Orduen astero, kolaborazio bat egongo da. Bai. Baten etorriko da. Bai. Eta, bueno, bera jotiaz gain, edo bera hemen zuzenien eukitiaz gain, osea, bera bekanta batzuk ekarriko dauz, ez? Dinot, nik, gonbidatu izen da. Bai, hori da. Bueno, pentsat holan, eta bai, aparte, igual nonok ez da gure kanta, baina bai, abestizek komenta o lo que sea, orduen bi alternatiak dauz. Kanta eta komentau, edo komenta bakarrik abestizek, hori da. Bueno, bai, gaina domekanetan lagun bat atorbe bai, horretara. Jo, ideia politia, guri niri behintzet personalki asko guztu jaten tarte bat izen da. Eta bueno, beste zozer gehitzeko honi. Ba, uste dut horraldotela itzi, ez dakit entzun, eta hori, komenta unigaz abestizek edo utako edo zein esan, eta mendik aurrera ipiniko guz. Hori da, eta esaztu, hemendeko gule telefonu eguk, 654-03-794, eta horra, ba, bueno, eskarizek edo. Hori da, bai. Igual izan, ipini kantu emanak, eta... Bai, adibidez, hori da, traola kantu emanak, eta bota. Izena, eta, bueno, hemen maitanek, ekarriko dozku segura artera zuen eskarizek. Eta, bueno, ba, hola nitxiku, gaurkoz. Bai, perfecto. Eta, bueno, tekniku gure da honien, kanta barri bat ipiniku, Antxonen Sentimentuz. Sentite
sentitu esateko, esan sentitzeko, sentitu maitatzeko, maitatu sentitzeko, sentitu izateko, izan sentitzeko, sentitu bizitzeko, bizirik jarraitzeko, eta biziz edo sentituz gero, egiten den gauza oro, da ederrako. Da biziz edo sentituz gero, egiten den gauza oro, da ederrako. Da biziz edo sentituz gero, egiten den gauza oro, da ederrako. Sentituz gero, sentituz gero. Bueno, kante itzela Antxonena entzun dugune. Eta orain bizitzen gabizen garaietan hain ezinbesteku osasun hain saltzen gabizen zer hori martxan ipintzeko, hemen dakargu Aimar eta bizi zaitez bizi. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo naitan celebre gabiltza. Hau Pander, eskerrik Aima. asko entradi emotiarren, da bagatoz barriro be gure osasun tartiegaz, bizi zaitez bizi tartiegaz. Osasune txorrada bari. Txorra da barik, hori da. Azkenien osasune oso garrantzitsue da gure egunerokotasunerako. Da bueno, azteko gaurkuen be aurreko saioen txun bazinuen, izin zan saio bat apur bat gizartigaz kritikotasune adieraztea bena. Da gaur be... Demagun formatuen. Demagun formatuen, gaur formatu hori iztugu ekarri, baina badarkarru kritikotasune eta humori, ezta? Da goratzeko, zuk esan duzu moduen Ander, bizi zaitez bizi saioe, osasunegaz lotuteko saio bada, azkenien osasun aholku batzuk, edo osasunegaz lotuteko gai batzuk ekarriko dugu bertara, eta gaurkuen, ekarriko osasune, baina gizarte egoeragaz oso loturik dauzen osasun arazo batzuk, edo osasun gai batzuk, ez? Osasun personaleko aholkuek urrengo baterako itxikuz, alimentazioe edo edana, edo horrek urrengo baterako itxikuz. Oin da osasune Aimarren... Gaur, osasun generala... Aimarren arabera... Hori, gizarte arluen edo, osasun arazuek edo ekarrikuz, ez? Eta, esan dute moduen, osasune inguru baldintzatzen dauenez, gaurko saio edakargu. Da apur bat sartzeko gaiz edo, ekarrikuz ordutegi aldaketak. Ezta? Bakizue moduen, negu daudan ordue aldatu egiten da, eta honek eragin edeko gure osasunien. Eta zergati bat beuko hau, ez? Ni sikul ez dut lertu. Hori da, oin egatoz horregaz. Ordutegi aldaketagaz, sortzen die bai estresa, loitura aldaketak, ansiedadie, depresinue, eta guzti hau segatik, Frankok Hitlerregaz batera izartu gure abelako. De Dios. Aldatu eskuen ordutegize Espainia mailan, eta hoize da, ordu aldaketiek dekozen ere osasun eraginek. Orduen, hoize da gure gaize, gaurkue, diktadurak eta osasune. Hori da, karri dugun gaize. De Dios, vale. Loturatxue. Da, gaizen sartzen hasteko, karrikuz adibide batzuk. Adibidez, Espainia mailan, 1995 sindikatuek legalizau zien, emakumeen boto eskubidea agertu zan, dibortzizue legalizau, abortu ebe legalizau zan. Eta, gizarte aldaketa honek, osasun generalien aldaketak ekarria izan onera, ez? Azkenien gizartie modu osasuntzu baten badau, personak individualmente be, osasuntzu goten die. Baina gero ez etorri zan, diktaduri etorri zan, da aipatuteko legalizazio guztiziek kendu egiabi izan, eta hemen osasun arazuek etorri ziren, ezta? Bai, abortuen komplikazioek, gero gizonataz banandu gure, baina ezin, eta aguanta hoin bierrak, eta olakuek, ezta? Bierreztan asko. Bierreztan asko, bai. Hor, osasun arazuek etorri ziren, diktaduran, kulpia etxik edo ondorixoz, ez? Beste adibide bat, 1940 Alemanian bizi eta izeten bazinen, bai emakume, judu, eskertiar, liberal, gitano eta bar,
osasun arazo larritxek egoten ziren, ezta? Oso larritxek. Oso larritxek, bai, eriotza, lesinuek, lan behartuek, eta osasun egoerak, eia ben, berantza hainbat, ezta? Beste adibide bat ekartekotan, Arabia Saudin bizi basara eta emakumie basara, osasun arazuek etorten di, ezta? Igual jumiko zara guztiz tapaute jutera behartute iziten basara, eguzkizek, ez dutzu moten da hor, osasun arazuek barriro. D vitamina berantza juten da azurren aulesize, osteoporozize eta giarren makaltzie etorten da. Bueno, behintzet izdin da aftersunetan eta ez da. Horre, diru aurreztu baina osasune berantza. Diru egorantza baina. Da, bueno, osasun arazonen adibidiek ikusi dugu, ez? Azkenien diktadura eta osasune edo bizize ez dizla kompatibliek, eta, bueno, baina gai honegaz lotute bakarri dugu ona hander diktaduran top 3 bat edo top 3 bat edo ekarri dugu. Datu, lan kurioso batzuk ekarri guran edo osasunegaz loturikuek. Bai, lotura zuzena eki osasunaz, duda barik. Hau izena, bueno, gure izin dugu gai hau atara, eta, bueno, osasunegaz lotu dugu alizitan moduen, baina aurrera. Bai, osasune eta realidade txorrada barik. Txorrada barik. Da, bueno, azteko top batien, dekogu Uzbekistan herrialdie, da bertako diktadori da Islam Karimov izenikue. Islam Karimov. Karimov, hori da. Da, bueno, diktadura honetan, bere guztokuez basara, osasun arazo larritxek torri aldiez, ze adibidez 2013en, ustezko disidente ziren 3 persona, bizirik irakia besan Islam Karimovek. Ia ben pasta aldente barik aldisidente. Porru patata batzuk gizerriaz. Bari, ja ben, zu bat, ipina ben kasuela handi bat, eta disidentiek lapikora junzien. Da hemen, osasun arazo etorri ziren, azale erredurak, muskuluen kaltzinazioe, eta eriotza. Zeran, derbarri ere ezin eutxinala. Ezin. Bueno, gure top bizen, dekogu Bielorrusia. Da, bertako diktadori da Alexander Lukashenko izenikue. Lukashenko. Bai, da, aipatzeko, bueno, punto positibo bat. Beste bai? Bai, ben positibo. Herri honetan, 100% langabezi tasa dau, así que, bueno, esan leike parorik ez dauela. Así que, laizia erratitek, txalo bero bat Bielorrusia, eta Alexander Lukashenko entzat. Aupa, Lukashenko. Itzela, haunde ja. Da, bueno, txalo zaparra da honen hostien, esan bida, claro, lan behartuek dauzela Bielorrusian, ¿es? Osasun arazu datoz barriro. Ja. Así que, bueno, txako hainbeste guztaba azkenien Bielorrusiako eredue. Punto positiboa da, negatibo asko. Negatibo asko. Da, bueno, amaitzen juteko, gure top 3en, dekogu Turkmenistan herrialdie. Bertako diktadori izena da Sapar Murat Nisayop. Ostra, esateko besto fase. Izena gatza, Hoi zorrontzati berako da gitxin izbe. Bai, da, diktadura hau, bueno, hau ekarri dugu, kuriosue dalako, ze, golpien debekatua esan, bai, ule luzie, playbacka eta sida edo iesa. Debekatua esan. Da hori da, kasu kuriosue, bai, 80garren hamarka da, guztiz galarazia ben. Sasoiaretan Sapar Muratek. Ator kantari esan, Gabon kantari ator edo hori Gabonetako proba. Ezin. Horre, zuzenien inopestau kantetan. Ezin gozan, Ule luzi badeko zube, karzelara. Gabonak tristie, Tristie, bai. Turkmenistan ez da herrialde politiean bizitzeko. Eta, bueno, hori da gaurko top 3 diktadura eta osasunegaz loturiko diktadura kuriosuetako saioe. Eta, bueno, ikusi dugu moduen, diktadura kasuek eta dauzenien, osasun nivela edo osasun maila berantza joten da. Así que, esan leike be, uneko unien diktadurak osasunegaz ez dizla kompatibliek eta bizitzagaz bez. Esti. Eta, bueno, oine parkapen askatu bitzuez, bueno, ez dugu ekarri osasun individualagaz loturiko olako aholkurik, baina, bueno. Urrengo baterako ekarriku, bai, alimentazio edo anagaz, edo janagaz, edo loturiko osasun aholku batzu ekarrikuz, bai. Osondo. Da, bueno, hori zinda gaurko biziaitez bizitzaiue, da eskerrik asko, Ander. Itxela imearra, benetan. Bai, gaur kuriosu esaiu, ez da. Bai, gaur jakitun hau ogeratuko gara, así que... eskerrik asko zuri Aimar. Eskerrik asko. Da, venga, segidu daigun aurrera.
bueno, isil netxo labur honen ostien, hemen txegatoz bueltan, eta oingontan beste behin ekarriogu zintzo gara mintzo tartie. Ze, bueno, guri hemen olako debatetxuek eta inungo lotura bari berbaiti asko gustatzen jaku. Eta pista bat mongot, zein izangoan gure gaurko gaize. Ia posible dan entzutie, hor da. Auda! Ba, bueno, kantie zetuko zu, Eta hau festa kanti da. Festari festa. Zer da hori? Eta pizkat, hori gure Bai, gai interesgarri, ez? Bai, festari festa, Zer zien garaiare. Nostalgizie badeku, Kalero zen alzanien, Ixe Urtebete. ordu bete esan mira. Izin alzan, ordu bete, bakarrik. Ojalá. Urtebete, ja, juerga bat Urtebete. bidamodu emota barik. Bai. Urtebete, nosti gabizgu, oine martxo hasik edo, Bai, jurgari barik, bai. ezta? Bai, Jo. azkena... Triste. Hernanin. Aldera izen zan, ez da? Azkena Hernanin. Bai. Hernanin bota zinen zuek? Hernanin. Horri, Bai. bai, Bai. Zarrotegi, claro. Claro. Bai, teknikoeko daki, bai. Bai, Egon zan. gazte asamblak... Claro. Batzuk birrin da beste batzuk egon ferizan. Ja. Jo, Bai. Hori izen zan, azkena, bai. peni. Nik azkena kortanaz, niri lagan ustut izen zala. Eske esan juerga izen, bez, baina, bueno, juerga ziren gaino. Improvisa baino, Hori, bai. Lagan horrek kondartzan. dionak, Bai, eta kortanaz izen zala horre goina dudan, sarratuko da dana, ez da sarratuko mito bat da, ez da mito bat. Hasieran emoten zaben, bai. Ja. Eta alako baten, taberni sarratu da bien, da, da zein gogoen da. Ba, jo ginen beste leku batea, telebizio ipini, eta ja bertan Sánchez eguen esaten. Ez da jurgarik. Akasa. Ez da jurgarik. Se fini, chavales. Juerga, no. Bai, tristie. Bai, benetan, Asko. tristie, bai. Falta motaren doguz, Parrandak eta libre sentitxi da dantza naiki eta Joder. Bai, ez da. bate gazberba bestiaz. Baina, bueno, juergak, onan jai moduen, pizkat, albora itxi berri zen daguz, egoen honea itxik, baina, bueno, egongo beste era batzuk ospakizunak eta itxeko, ez? Esto sinisten, urte honetan ez dugunik ezer celebrau. Bueno, zozer, bai, celebrity bierrezko da. Bai. Zela moldatu gara, a ver. Bueno, eskutuen, aldan moduen, etxietan sartute edo... Bai. Bueno, eskutu inarren be, bueno, Inalda, zozer. Egunien Bai. zien, ganera, esan bihu, udan be bai, Hori da, hau da klauntu. terrazak eta kalie, ondartza, Bai. mendize, horre libre gondi, eta... Bai. Bai. Bai, nahiko gondo gongo ginen dudan, ez? Alda esan. Bai, Oin gaur txarrau. Bai, baina Bai. etxietan behin izen dugu, ez da? Ospakizunek edo, dana, laku ez da bardine, karo, etxien etxie, Ja. azkenien... Beti bardinek. Ez da asko luzetzen bez gaba edo jai giru edo ez da asko luzetzen, karo, etxien zauz da, ja, bajoi sartzen atzu, baina... Ez da bardine, baina eskertzen da, bizet, hori aukera Bai. hori gotu. Orduen aimar, Zozer. zuzenien zu jaigiru egabaz lotzen dozu. Bai. Bueno, Bai. egunez behizileke, baina... Ez da, igual izan gani, pixkat zahar hauen azalako, edo, bueno, zahar sentimentu hori sentitzen hasi nazalako azken aldizen. Baina, nik egunez guztu, ni oin gehien baluetan doazenak die, eta falta motaten doazenak die, egunez egin gaino zen juerga. Horrepe, falta motaten duz, Bai. Ja. Egunez bai, baina luzitu apurtxo. Adibidez, ontzu izendana, eta ezin izen dugun ospatu, San Blasak. San Blasak, Ja. joder. Ja. San Blas izten da, eguneko Bai. lan, Bai. honea bardin da estelena edo guaztena edo domeki tokau. Bai. San Blasak Bai. izaten Jo, da. peni, jai politik izin din San Bai. Blasak, Oso. Bai, faltabo ezin dan plaza Bai. bat izaten da San Blas. Kordoi bat erosi, talo bajan, da, venga. Bai. Bai. Jo, talue, Dantzan. oi, talue. Talue. Oi, talue. Nik usemenea batxien talo batzuk edo, Talo taierra, bale. Probasatuko. Jo, ba, ni talue pixan lapurreti dut zinatela, hainbeste gustu ez dut. Ni Bai, pilo bat. pasada bat. Eta etxien ez die bardin geratzen, ez dakit. Ja. Izengo da, zeuzelako kalien, zeuzelako rambientien, ez da Claro, horrelako... ja. Claro, talue be kontestu Igual. badeko. Claro, Talue estoy etxien ingurue janezkero laguntzen. ez da bardine, baina Yes. kontestu horretan Claro. ondo sartzen da. Gente Claro. inguruen, juergie, Claro. Bai. Maurizian kantu hor... Opa, romerizia apur bat, aldaka mobidu. Jo. Itxela. Bai. Bueno, da oin eskatuko txuet, banan, ia zein dan, gogoratzen dozuen juergarik onena. Da pizkat esplikaba, a ber, zintzuek izen, hemen zintzo gara mintzo da, Juergarik onena. buru zuen ordenan. Buah, eske asko izan dira, ez dakite. Baina Nik buruen deko ja, Bai. Juergarik onena, eta ez da bat bakarrik, da urtero errepikatzen Ah, dana, badakizu niretzako San Juanak die. Bai. Bai, niretzako San Juanak. Ni San Juan batetan, egunien, Niretzak top Bai. bi hori.
Nitza, Itxa. San Juanak, ba hori, Jungora, pausuke, banan. San Juanak. San Juanak. Aima, Udi hasten da, ja deko zu gorpuse apur bate bizigarri edo, Ba, ez? pizka se abre la peda, esaten Hori dena, da, ez? Ja, bakizu udi egongo dala, da okingo zuzela hainbat lagunega segoteko aukera, hainbat juerga, hainbat jai herrikoi. Eta ba politxisten da, San Juanak hemen isortan ospatzie, ba romerizatxo bat, da gero, ba bueno, danak talde txikize, baina talde ezagune iziti, basko gusten jat, eta San Juanak top 1. Seguro nau, txoin bedarrak estrena usan urte horretako juergi honen izango zala. Ba, duda Ze berik. San Juanetan, hemen Duda berik. plazako estena izan dizen estrena usien. Baina luartzen, oine falta motaten dut, luartzen. Oi, luartzen! Da horre eskudantza bat bota, plaza ardizien da, hori falta motaten da. San Juana duda. Iratea, zuk? Niretzat San Miguel bezperie. Bezperia. Bai, ze hori be egun osoko izeten da. Azten zara poteuen eberdizen, gero bazkaizez, dakizer, eta bezperie. Afaiten juten gara, dantzataletik. Jo, Eta... kompleto. Bai, gainera azten die jaizek orduen, eta orduen dekozu kriston ilusinue eta goguek, eta... Bai, ni hori. Da urrengo hostien, Urrengo goizien resakiaz dantzan. dantzaren bihar, ez da? plaza. Resakiaz, bai. Bai, dantzari eskarenak izan sekule, ba, bueno, hori ez dugu bizi zen. Hori... Ez, Agi ez, bai, ez, baina ez. ez era horretan. Baina goizetan ziko, bai. Da, bai, afaiten bejuenaz, bai, hori hemen batek esan dau. Dantzari izenez arren, joenaz dantzataldi gaz afaiten, behin baino sarri jau da, eskerrik asko dantzataldi eri emetik. Ai, trampa. Da maiten ea, Jo, zurentzako? nik esan binaren bardine. Bardine, bueno, Bezperia niretzat da. Bezperie. Bai, txela, bai. bezperie. Bai, adibidez, Txupinazue, bai, buruan deko txapliue. 2019ko besperia izen zala. Buah. Brutala. Justo hori Itzela. urtekue. Azkena. Bai, ez dakit, igual askena delako. Baina, brutala. Izan zan gure bigarren aldize plazan. Bai. Eta, claro, lehengokoen ba nervizo asko, baina bigarrenien ja gehiago disfrutu. Ja bizik adibidez, edo, hori da. ja. Bai, ja pizkat gehiago errealidadien, sauz. Lehengokoe beti da pizkat, Ba, las nubes. urduri, gero inoke Baina- etortu inatzen norbait esaten, boiz erremiozu dantzan, eta en plan, Bai. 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 Niri ez tostien esan sekule, baina entzundo, sarri entzundo dut ibarbe. Bize dantzan. Da, bueno, guruzuen niri esatia. Bai, bai, Bai. claro, super under bota Niri biguzu. San Migueletako da, baina ez da bezperia. Da, Berraz matxa duten. da, jaizegazio orduko, harinoko barikuko juergia. Epa. Ja, claro, Beti. motorrak egia topera. Osea, beti. Ja. Izutute. Osea, beti, osea, ez da igual zapatu josten da txupinazue, da hor barikuen, itxela, ja, como, así, batoz, Miguelak, ja, batoz. Da horrek, da hemen eskutuen da beste bat, beti egon da nigaz. Izena zangot? Bai. Bai. Bai, jo. Bai. Ninaz. Bai, zuzera, esan, nor zara? Izen ez du esango ba. Oba ez du esango izenik. Ez. Bueno, ba hori zikin da, bueno, ba, hemen lagunaz beti ez dakiz egitik, akau ordu txikitan ezaten dana. Da ondo, da, igual jaizek haziuz aje apur bataz, baina hastiaz bat kendu aji eta barri do. Jarria ritmo hartute. Bai, Recuperau eta... Bai. Da, bueno, honenak aitetu eguz. Ene, da oin? Da oin, Zer dator ba? kontrako ordenan, txarrena. Txarrena. Akorduen dugu zen, juerga txarrena. Eta segaitik, oin mesez, zintxuk. Bai, esangot. Kompromisu, Vale, bueno, putakot. Lotxa barik, ez da Bai. Ba, behin, ez dakit, irugarren DBH neolan, nintzen, lagun bategaz, bisok bakarrik Bilbora, aste nagusian. Bisok bakarrik. Ene, peligro. Oso gaztiek, eta ba, edade horregaz, ba, beti litruek erosten di. Bueno, beti. Beti iguales. Joan ginen gure konfiantza asko dendara erosten litruek, eta botilek begitzen, venga, zer erosiko gu, merkiena. Merkiena zer izen zan? Anise. Anís del mono? Anís del malo. Del mono karu izango zen, da ondoko hartuko den orduen. Bueno, ba. Anís erosi eta Bilbora joan ginen. Eta han egon ginen bisok bakarrik eskina diferentetan. Anise daten oran txupituek. Anise barrure. Eta heldu zan ja momentu bat, nun egon ginen bisok super moskor. Eta ni oso txarto, baina extremadamente txarto. Gaztieko lan eskinetan botata. Ba, holako bat izan nintzen ni. Eta... Hori tristi izaten da. Bilbo Bai, jaiztan oso txosen dati triste. bueltak abitan Bai. lurrien gazte bat gaztiek. botata.
Maitane. Bai, horretik eiate pasau gehiago, Baina, ai ama, eta akorretan az, bueno, enaz oso ondo akorretan, Gero trenien, imagino, gainera lagun bategaz bakarrik nintzen, pobre. Kotxaue, arek aguante biko. Gero beste lagun batzuk egon ziren inguruen eta torri ziren laguntzen. Eta, eginaren bi eguneko resaka, eta pasau zan. Baina hori txarrena. Bilboko jaizitako juergie, haize txarrena. Bai. Bestiekonak izen die, baina hori, anize erosi. Erosi. Litruak eiteko erosi. Ekarriko bizietez bizire be, aniz eta osasuna. Hortxe. Bueno, irati, a ver, zurie... Ez dakit. Bat emate gongo da. Ja, baina oin jate torten. Ez dakit. Juerga txarren bat emataz. Nipai. Gure usue mogotzu denporatzu pentsetako. Bai, mesez. Ba, nik akorduen dekoten jorgarik eskasena. Bueno, eskasa esan, bueno, bai, izen zan, bai. Zaitik esun hartu. Diktaduri egon zan. Diktaduri egon zan. Ba, otxandizoko jai batzuk izen zien, ba, 18 bat urtegaz edo. Otxandizoko, Da, nazik eran gustora lagunekaz, da jai inguruen. Da, bueno, da gero ligau guran, da ez egin gauzak ondo urten. Da, ja, ba, bueno, ba, triste, da jai gogo barik. Ah, vale. Liau ez moskortu. Ez. Beste liau. Liau bizek, baina gure bai, baina ezin. Ez bata ez bestie. Da, azkenien moskortu barik, da liau barik, eta da nego nintzen otxandizion, lagun bataz, da esan ginen, venga, bagoiz etxera. Da, bada autobusik, da, goitiko sortxiek artez, da irurek zien. Oi, ba. Da, esan ginen, venga, ba, oinez goiez. Da, hasi ginenan oinez, da, aurrera, pasausan ordu bat, pasausin ordu bi, 3 ordu, da, agertu ginen Urkiolako parke naturalien. Da, han gauzela, de repente han ikustet kotxe bat, estenik bat berdie, da, ostia, aititxe. Da, domekan aititxe pertxikotan. Da, aititxe gemo benbueltie, da, eskerrak... Salvazinue, Salvazinue. Hemetik aititxen txako, besarka da estu bat. Joder, meritxu. Da, salva usten, han 3 ordu errepide ondotik oinezien autostopien ibili hostien, ba, aititxe usten etxera, han momentazo de la noche, Hogera sartu... Agertu espazan, falta zan. Claro, lagune ja Urkiolatik mendio la lantza, baina nik Urkiola osue bajatu, Mañari izurtza, Durango izorta. Egin minoen. Da, izizan gogorra, eskerrak, da, meti, bueno, eskerrik asko aitxe. Da, refrescau memorizie? Bueno, más o menos. A ver... Txarrena ez teko zen, txarra izen bia. Bueno, badekoan holan, pizkat aspertu nintzela, etzalako nire ambientie. Osa, igez, bueno, bai, igez urte nintzen klasekoekin lehenengo mailan, nire klasekoekin, juergan, Bilbon. Eta, nire klasekoek ez dio oso euskaldun ambientekuek. Eta orduen eta bien gure jun antzokire. Nik antzokire gunean jun, baina haurek ez. Orduen, bajun ginen Bilboko diskoteka batera, eta niri bueno, aspertu nintzen pixkat. Pixkat, ambitetik kanpora edo. Bai, sentiru nintzen, hori. Kauen, etxe. Lorduen, ondo klasekoekin, baina ez hausen esura ambientin, pixkat, Arek ez da lako proba otxosna inguru, Proba euskero, gero cambio, Gero cambio. Es un vicio. Joder, bueno. Hoxe zen esperientzi txarra orduen juergena? Esperientzi, txarra, oso txarra, Niri personalmente... Guruzu niri kontetik? Bai. Ander, ez duzu konta, zure pena gata. Enoi izenik emoten, ze, bueno, bastante txarto amaitu izan gaba hori. Baina, ez dakigunan, uda soro baten, momentu ati bestera berotu ginen, eta amaitu naben, Kambrilsen. Zelan, Kambrilsen. Bai. Hartu kotxie, oza, pentsa holan egon oinorekan alen gau argi izan. Egon ginenan, ni eta beste lagun bat, izinik ino izaten. Da, zer, zen bizu hau. Jo, ez da, jaizek nun, genti horti ziertan abakasinetan, zen bizu hau. Ba, bueno, 3. lagun bat, euen, Kambrilsen. Zan gaino, kotxi hartu eguzan Kambrilsen, azte buru pasetan da. Da, ara jungin egu. No jodas. Zema tordu? Hartu kantzatzi joen muda bat. Eta justo, zozer traje baino toalla bat, eta junginen. Kotxe hartu, Kambrilsera. 5 ordu pasau kotxien, aiego gara, eta egunin zioran, perfecto.
Ganera, 3. personik, ezek izen gu juteko ginenik. Sorpresa. Han sorpresa. Ba, eta zeuken telefono pez, ba, berama ideitzen, bata besti ideitzen, bueno, azkein lokalizo gainun, da, bueno, jakean egon ginen, ba, juergan urten bier. Ba, Kambrizen juergoten dago, Kambrizen ez dau, Saloure, onduen dauela. Anjo ginen gu, Saloure. Pajaritos por aquí. Astoreko txandalaz, kamiseti enazagortan zin izango zan, baina kamiseti izango zan mundiala. Da, maiztegi herri eskola, balitxeke, bai, da. Hango jo esgut, da, karo. Lehenengo, bauzen, diskoteka edo, bueno, taberna batzuk kalea edo, ez dira, enazagortan izina. Bauzen, bizkat ambiente Poteo. rockeru hau edo, bai, euskaldun jentik egoten da, lehenengo eta zan. Da, karo, gu ara joen da, ba, estos vascos, da gizar, kalimotxu, eskatut, kalimotxu, pero kalimotxo el grande? Sí, kalimotxo grande, pentsaren banako basunatako zuleta. Kristona, pitxe zarra. Jo, da edan enbier, bako txapare bat edo dan, da, ni, makatz bat itzela. Da, bueno, ya pixkate ambientia zizan utzien da, ba, diskoteketara junbio. Ba, ginen igual, 3 ordu, leku bat topetan sartzen izten duzkoena, karo. Ni aste horreko txandalaz. Beste lagune praka motxo batzuk, ino roxi pintxaren azkinen. Da esi egiten. Da bestie, ba, bueno, bestie zeune bezan, pixkat, ja bakeru eukin da dotore euguen zan, baina, garo, daren lagunekin, ba, guan, kuadriatxu junta ginen da, bueno. Alako baten ja kantzau ginen, garo, baraurik ez ginen, etorri. Da, bueno, bueltie, ba, salutik Cambridgera, ba, esalio, onduen dauz. Da, izortatu da durengo duzen moduen, baina playatik puntatik bestera, ba, oinezien, zuhili zintzen estilora, kristona hauen da, ba, bueno, taxi bat emonda ginen, da, taxizeri, badarra jobier, danen ganetik. Lotxabako total. Lotxabako total. Taxi jipe bota, da, oinez bulto bier. Da, ondo. Baiz esan, juerga bakarra, oza, gaba guztize, ibili ginena, nora joan bezkenek izela? Hori, juergi ebe ez dakit, bani, Juerga ez dakit, izango da. Eskerra lehenengotan arek pitxer neusiz egatazko zenak, jo, momentu esan genio, jo, hau baldekadi, no, kedango da, baina gero eskertu gendun, ze. Da, urrin jun zine, baina, jorri, otatzen, Urrin. Junan zinen bermiora da bilpora edo, Urrin. ondarrure edo. Así que niko inkontsejo bat emango zuet, gure zue pixkat ja, hemen esaten dana, bitxo izati bera, gure zue joen, Espainia profundara eta juergi bota, mesedez ez joen, etxuroso joen. Astoreko txandala. Bardina zenizeru buruen ipinitxo, gure zu modun joen, baina txandalaz da pasamontañas agaz da holako hausekin, ez joen, esan da, Estela kalera. lengo palestini, holako ginez joen, ze taberna baten asko jote txiko sartzen da. Estela ez da juergarik. Da gero gaba luzetu itxena, da, ganera hori, bueltau ginerako, aia ginerako oinez, goizeko amarrak edo, Odisea, Bertan, izortan hasi da... Nahitan nahi esko gau pasa bat izan. Da, bueno, anedota politia, Ander. Bai. Curioso. Beste historia Bizi zen. pixkat, ez? Bai. Kontetako gero, joan. Baitu ze pasaiaten? Jungo gara bizerre Cambridgera? Venga. Zaztie jorri da, hola, Ezin da. Jorri da. Bueno, inguzko justifikante bat, ez? Jorri botaten goizela edo. Bai, ingo, salvo conducto ingo, laixiarre irratiko... Laixiarratitik. Vienen de juerga, con DNI número tal. Eso es. Da, bueno, gukengo, ongesea, beste inorrez badau. Da, bueno, hau izen da... Zintzo gara mintzeko gaurko gaize, soserre... Geixa anekdotan bat guruzue gehiago. Ni, bueno, arpeiriez botati, ez? Gure pena danak ekarri guzuna meiganera, eta, bueno... Bai, ez bizat... Entzun dozu moduen, astu alba da. Aztu, bai, egiz esan, bueno, txarraz itxiu azkenien, egiz esan gauz pizkat gazigoso moduen, ez? Danok, barrido hori, hainbeste desio normalidade horretara bultetako guaz, gauz. Ez moskortzi harren edo juergan babotati harren, eta, bueno, bizi alizeteko aske, honan txakurre moduen bosalik barik, eta... Da hori, da azkenin lagun hartien egoteko, eta disfrutetako bizitzez da... Piskat ja gabiz, oitzen moduen, ez? Nik uste dut. Oingo situazio honetara... Apurke bai, baina, bueno, etorriko die momentu hon hauek, eta bueltauko die gure jaigiruek, eta lagun arteko kontuek. Bai, rapelek antza esan dau, eurten San Miguelak... Egongo diela. Egongo diela. Munduko lehengo jaiek iguela. Eta gure kolaboratzaile bate beha postu egin dau, garaiko jasitan txosni egongo dala. Bai. Orduen,
Egize. Guk horri esperantza horri helduko txegu, eta Bai, seguru bai. aurtengo Ia udan gizedan. ez dakigu zela, baina parranantxegun bat beste ingo gule. Engo. Jo, Eta bueno, hemen itxiko gaurko zintzabara mintzo gaurkoz. Eta venga, zopilotes txirri hau, esto no es extraño cantie. Es extraño que tú estés loca por mí. Sabes que haciendo las hierbas muy tarde me quedaré. Tú sabes que tengo en la borda el remolque con pacas de ayer. Te encuentro arreglando cuartitos y colgando los adoquines. Me hallarás en la cuadra labrando en el pueblo o en la era secando la nieve. Por eso no es extraño que tú estés loca por mí. Por eso no es extraño que tú estés loca por mí. Cariño, tú ya estuve en Mondragón y en Hernani te conocí. El Land Rover para ir a las yeguas fue lo que te convenció. Los matangos que bailamos en fiestas te encadenaron a mí. Días después al volvernos vio el ama desnudos entre las vacas. Por eso no es extraño que tú estés loca por mí. Por eso no es extraño que tú estés loca por mí. Secretaria hecha colín, es como te gusta a ti, de orbitarte las agarras, es como te gusta más. No, es extraño que tú estés loca por mí, por eso no, es extraño que tú estés loca por mí. Hemen txegatoz bueltan, eta oingonetan hainbeste saliek desio daben lehiaketiaz gatoz. Hemen zuekaz, ator, kantari... Vale. Ator, kantari, oier. Bueno, bullying apur bat inoztezu, ez Bai. dut segidu. Arazo tekniko txoa de onda. Claro, que zuzai begire, eta nik, vale? Bueno, azkenin teknikoek sozelan soluzionatu dau. Ondo garatu, Eta bueno, Bargarri. Disimulo da. entzule bak izu zer dena, oda gure lehiaketi, Ator, kantari. Antor kantari oier, baina bueno, Oier. por si acaso, barriz emate entzule barrien badau be, azalduko gu, astero ekartzen dugu oier, audio bategaz, eta audio horretan, oierrek tarareatan dauzku kantzino bat. Berak bakarrik entzuten dauen kantzino bat, da guk beraz entzuten dugu akapela, hor, topien. Eta retue hoiz iziten da. Asmatzi, ezta? Asmatzie, ze kanta da bien taretan gure oier. Da, Ander, parkatu, gogorarazteko iguel, ez? Sarize, ez? Erantzune be jakin badakizie, bieldu izila mezu bat gure telefono zenbakin, Bai. ezta? Claro que Bai. bai. Gure telefono zenbakizie, dala... Bota. Venga. 6-5-lau, 0-3, 7-9, Barrido? Barriro esango? Venga, Venga, ba, bai. espada bai. 6-5-lau, 0-3, 7-9,
Hori da. Telefonu ona, Bai, Ona, bai, ona. Ja, ondo. Ja, Seguro, azken alizen, azertetan gabiz. Bueno, eta horrez gain, bai Instagram, Twitter, zein sare sozialetan, TikTok izenezik beste sare sozial Bai. guztietan, hor gure kontue, eta horbe komentarizua bi aldozue, ipinitxe traola kantari, eta, bueno, kantuen izena. Hori da. Eta, bueno, gogoratuko pasan hastien, zein izen zen sarize dana entzun orduko? Bai. Sarizea. Ba, mila janari dendak emoniko, saski generoso bada, danetideko, oin bestot ikusten, baina, bueno. Txibausti niri urde espiko daula, Urdeize Bai, bai, urdeize badau, bada, horren urdeize bazote, bai. baina piper kolore, txura. Txela, Gabiz hemen Hola, gordetan, ez ikusten dakik guzlan gabiz egiten, Nik etxera erungurot. Arrautzak be, badauz. Azeitunak eta arrautzak ez dauz, Arrazik ez. egongo die, Egongo die. fresko, karo, arrautzak esan, Hori. pasan astetikona pasau iten diela, eta etorreko di arrautza freskuek, eta, bueno, galletak, eta, bueno, danetik dau, Benoi esaten ze ez dut ikusten. Sekreto da. Ia esaten duan eme horre hamburguesa hauzela, eta gero, ez duz. Eta ez dauz. Bueno, baina sari potenti egin be, Mila Hori da. janari Bai, bai. dendatik. Bai. Hori da, opa mila Eskerrik asko. gua eskolaretiarren. Bai, eskerrik asko. Eta, bueno, hasiko gara, así que tekniko guruzu nien, ipini pasan azteko audizua. Na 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 na. Ja, Nik faltan bota dut. zer. Cambio vocal. Baina egiz esan, ez dut irakurri erantzunik eta ez dakiz inan. dakizena. Egiz esan, idaripez. Nire oso galduten hau. Nik horregaitik dakit, irakurri eta zerantzunek, baina bestela ez dut jakin. Ba, ez esan, baitane? Ez ez dut. Isilik, Ander? Nik guruzu esatia. Ba, jakiten bauzu? Ale zubagon. Ez, ale zubago ez da. Baina ez dakit. Mikel Urdangarin. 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 Bai, baina urdangainena esango nek, baina ez tozte begetan. Neko urdangainen gena baino martxa pizka gehiago. Bai, Urdangaina Bai. oso. Nanai, oso. Da, bueno, igual honen aixengo lesan entzuti oier, Entzungo. Bai. Ia, Baina, bai, erantzunez, ez dakigu hemen intriga ute gauz. musika originala azpizen dala. Venga. Ia. Na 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 na. Ai, la hostia. Sea maiz. Sea maiz, Sea maiz. Negua joan da, ta. Negua joan da. Aupa ima! Taldi asmatu du, baina izena. Negue junda eta, Bai, ba, junda ja. Bai. hori izen da, eta bueno, Junako, negue. parte hartzaile asko kinoguz, gehizena WhatsAppez, sare sozialetan jentia utzitzen hasi da. Bai, nik uste dute, saritan idaztea bina, goine telefono zenbaki da, zedeko bai. gule, bertan idazten dabe, zer zau. Samurra. intimo hau da, Bai. Holan, jentik Hori da. ez tozu txibetan. Hori da. Bai. Da, bueno, norri zengo gaurko inu sentia? Zuk erabaki. Ia, irabazli, Gogatuko ez, Mila janari dendako produktu sorta bat. Deku. Kamariek berak atarako. Grabetan dabil, hemen gure Asier kolaboratzailea. Asi cameraman. Cameraman. Ia, apa zier. Ia. Zabalduko txunik. Atara dau izena, grabetan dabil, baina ez du ikusen dino. Enfoka ondo, Ia, Enfoka ondo, ene. Ja. Ene, Asier, A ver. zein ja? A ver. Zein ja irabazlia? A ver. Enfoka. Txan, horre enfoketan. Ez que gero, bideo bat publiketan dugu. Anderreteko Ondo, eskuetan ondo. izena, Hori da. grabetan gabiz, baina Nik ondino ez ez dut dugu ikusi. ikusi. Ez dugu ikusi. Ez dut A ver. ikusi. Ia. Mari del Amo. Mari del Amo. Epa! Zelan? Zer? Etxera ez barrio atarako. Tongo. Osea, Asier, zelan atara oso Zelan. zure aman izena?
Baina zelan? Ia, hemen Ziona! azaldu biogu entzulientzako, azaldu biogu situazioe. Hemen egonda eskuinu zente bat, da atara dau, bere familiako baten izena, eta deku beste kolaboratzaile bat, familiako dena, ez da ginik hemen tongo hori dauen. Bai. Ander, irati, zer dinezue? Ez da. Ez dakit. Eskuinu zenti, igual ez da inu zenti, Ia, listo, ibili da. Bai, deituko gu, ez da? Ia. Listo, ibili da. Saiatuko gara deitzen, zelan da, Mari del Amo. Bai. Mari Carmen. Maria, zelan deko izena, irabazliek? Mari. Mari. Berari Mari guztetan jako. Mari. Ez dut esango Mari. izen osu ez jako guztetan. Anbotoko da izortako Mari. Mari. Anbotokue? Anbotoko, bai. Mari. Mari. Anbotoko Mari. Anbotoko Mari del Carmen Bueno, Amo. Munerako Mari. Albaceteko Mari. Ia, badeku ja irabazlie, ba, bueno. Albacetekue. Ez dugu zorizion du Mari, ba, bueno. Albacete horri inguruen. Zorionak Horri ama. inguruen mosto, ez? Mosto horri inguruen. Horri inguruen. Mosto? Ez da gita. Ai. Ni mosto etxate guztetan niri. Ba... Zorizionak, ez? Deitzen dau. Zorizionak Mari, ia, deize lortzen dugun. Irabazlieri... Dei bat eiki, Ia. Ia hartze euskon. Ia. Jot nahi telefonua. Mari, nuen gote da? Sí. Ama. Hola, zer? Hola. ¿Qué? Zorizionak! Zer pasau da? Zer, bidari dozule erantzune, laixarri ratira, eta... Bai? Tokau dala? Irabazi dozu. Seguro? Mari, Bai. Seguru. Zu bialiozu mesu bat laixia irratiko telefonora zea maiz, zea bestizan? Negua jondata, bialiozuzuk? Bai, eta ama. Eskerrik asko. Tokai atzu zuri hotxarie, baina deke susmo bat arrautzak eiatzu zela helduko. Deke susmo bat. Enteroko zase baitik. ¡Qué morro! ¡Joli, qué suerte! A ver, hemen egonda tongo apur bat, hemen okinegu eskuinu zente bat, ataraten izenak, eta kasualidadia, uste guzu familiako edala. Bai. Mari del Amo urten da. Bai. Hori urten da. Sí, anda, eskerrik asko. Afari hona gaurre, ama. Erungotoi. Bueno, chicas. Afari hona gaur. Bueno, jaketa esagunean, igual hori dauen urdaize, behin ba oskuoin. Bai, hori, donazio moduen dana onartzen da, Mari, donau gozkuzu urdaize? Ez que ondo txartu txuten da, Ai, la hostia. Ja. A ver. Txartu txuten da, ja. Ba, bueno, Mari, eskerrik asko telefonu hartziarren, da zorizionak. Bueno, da aprobetxau zarize. Eskerrik asko, mozu handi ba, dan hori. Venga, Mari, zorizionak. Da, bueno, okindu, hemen gure irabazlie. Mari, hemen dekuz kolaboratzaile bi poses beteta. Karo, gaurre urdaiz jafaiteko. Ustot Mari iri baino, seme alabai ilusinio gehiago zela. Gaur bai, Neupe esango txit, ni inguruko eri ologetako hemen lehiaketa honetan. Bai. Zeba? Gero zuizengo zain sentia. Karo, atateko izena, tak. Andale. Bai, pixkat anima hui hau genti, ez da? Ni ama beti loetzatu iten da, joe, bastakit bidali doez. Engaina oinozu oinguen, ez da? Bai. Da oinguen taka. Oinguen? Zer deku ba, oinguen? Ez, baina hori izan orduko, bebai gurut esan, niri batzuk, susmo bat, eluiate informazio bat, asko goin ez da helartzen parterik, gero telefonoaz dituko txegun bilurraz. Bai, jendia lotziaz. Ezina hilotzat izan, Bai, haiketu bida, bakitala un poco da tradizion, baina pasan hastien enekok, ikusiaren gure di galdue, eta bakizien gu ginela, da horregatik esan. Zan hartu. Bai, bueno. Ia, baina, zoze gure hauena, zoze eskaini bida, bai. Zuzenien olako dei bat hartute, Mercedes, hartuen bida, txarrik ez dugu, esaten. Liak etxin prozesu da, ez? Ez hartute txarreu da, kritikoko zaitu gehiago. Claro. Eta ebineko zaitu hemen akaldo, así que urrenguen Mercedes, toketen behatxu, hartu telefonu, bai eneko sarri edo, bueno, toketan jakona. Bueno, gaurko irabazli portau da, Portau da. Lehenengo intentuen ganera, ez da hori. Fin. Da, bueno, ia aurrengo lehiaketiaz eta Imarrek esan dugu den, sari barri bat dekogu.
Zine ba? Eta sari barrize oso niri behintzat asko guztu jatena, etxeko danak anima gure duaz. Parte hartzera, txibatazo barik, baina parte hartu izieraz, Jose Ignacio Arategiak emoneko txuleta pare bat. Jose Arategia? Jose Antonio. Bai. Parkatu, Jose Antonio. Papelien Jose Ignacio genipin, ja? Jose Ignacio. Baina, bueno. Antonio. Jose Antonio. Antonio. Pa, Antonio. Jose. Zuleta ederbi, ez? Herriko karnazerua. Bai. Txuleta bi, eskeniko eskuz datron asterako. Da, guk parte hartu aldugu, nik txuleti asko guztien jate, Ni pasean nastien hartu nuen parte, baina enaz agertzen papel. Zagertzen. Zensuri. Ez da gizien. Sari eleganti baina, txuleta pare bat. Nik emetik, etxeko dan hori, hartu parte, metzez, aunque sea, nire ipini zuen izena, nik hartuko gero sariz, edo hartuko, jamadi ezin hartu nik, baina animote jo bai etxekuri, eta etxekuk esarien ari be bai, hartu parte, merezi dagoelako, txuletak anegon genien beragaz kristonako txuriekien, beta zurizekin eta. Epa, zagardotek izetan ez da zulako txuleta. Adurre darizela. Ez da zulako. Ba, bueno, publizidad asko gabizeiten, faltan emon bidake, publizidad egin bida, baina gu lehiak eta deko martxan, eta jarraitu biko, ez? Entzun daigun, lehiak eta. A ver. Entzun daigun, aste honetako Oierren kantxino. Temita. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Hostia, amaieri gogorra, Asi da, Oier gonda tranquillo, bere gelan, grabetan, baina, ez da? ez da hoi. Ez da hoi, da amaieran asarratu bina. Ai, atie. Katu eskapo bina. Baiko zue? Pistarik edo moteko? Ni pai, Joselito. Joselito? Bai. Joselito. Cascabeles tiene mi caballo. Ez da? Ez? Teknikoek ez dina. Nik uste dute handarrek barriro entzumi dagoela, kanti eze oso galdutea bila. Bai? Bai. Bai, biogu. Ja. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Asi eran, David apurra jolasien abesten ez da, nanai, da amaieran, na. Pasarre. Nik uste da la barrikan estás asustado. Estás asustado. Bai, izin bida horako talde potenteren bat, ez? Holan abesteko, na. Eskorbuto igual. Eskorbuto edo, rip edo horako. Esquizofrenia. Ba, ez dakit. Ez dakit, zuepe. Nik idei bez. Ni Joselito gasolitzen. Beste aste baten be, entzule animo. Animo benetan, ez da erreza izengota. Bai, bidali zuen erantzunek, aber. Hori da, esan dugu moduen, 6-5-4-3-7-6 zenbakire, edo sare sozialetan, parte hartu, txuleta hon bideuz jokuenetan. Hori da. Bai. Kaldean da ateratzeko beldurta
Astiro bagoi ez gu eurrerantza. Eta gaurko honetan naike guana batu estan, presentazio askorik bierrez dauen gure Unai Aizpuru, bere Isorta Tropikala saioegaz. Aupa, laixiar zale! Zelan gabiz? Sarzen gazte, arratzaldeon, andrazen gizon! Hemen gatoz, Isorta Tropikala berriz be aste hontan aurkezteko asmoz. Azteko eta behin, eguraldiaren errepasuen gogu, astie zelan juendan, astie, epel samar juenda, azkenengo astietako tonika bardine jarraituz, ego aizia aukin jogu zarriten eta gauzen sasoireko temperatura epela. Atzo zaparradatzu bota oskuzen, baina gaur barriro ego aizie fin dabil, temperatura gora eta holan jarraituko dago asteburuen bebai. Bizer gaur baino temperatura are epelau eukingo gu, aizie fin ibiliko da, baina landabe temperaturak epele hongo dienez ez da ularrei molestauko. Bizer terraseorako egun apropos aukingo gu gaztiek, asike bizi ibili goizien, ero eberdioztien leku behartzeko, ze sardinak latan moduen igongo gara seguramente. Badakizue metro terdi, maskarigi, eskue garbi eta horre gauza guztizio, badespadan. Eta gero domekan zepasoko da, domeka goiza eleganti aukingu, kirolerako aproposa zapatu gabetan zelan etxien egon biun aproposa aukingu, baina eberdizen aiziek iparmende balderen godau sakar, eta temperaturak kolpien bajatuko die bastante ganera, euzia erruzen godau batez bekabaz, eta hoize, pizkate negutuen godau, negutu zozer zatiarren. Azkenengo egunekaz konparaute, hoize, fresku hau eta eurize eta hau da bestie. Da, aztelenien pizkate por los mismos derroteros jarraituko gu. Ez dakizue, goizien eurize, sarri, temperatura freskuek eta aizie fin samar. Mendipuntak zuri ikusi edo ez hortxe biliko da, mille eta 100 metrotik gora, iguel aukingu edur pizkat. Da, gero hortik aurrera ego aizie barriro mandatari aukingu, Holan, azkenengo astiotako toniki jarraitute, ego aizie aukingu. Eta gero, komenta gure neuke, gaur goizien fijaunaz da holako fenomeno bitxize, kuriosu, ez dakit fijausarien, zeruen badauela holako gandu modoku ez da belainue, baina holan ez da garbi bez, eta uste dut, oker espanabil eta oker banabil baten batek zuzenduko este, baina azkenengo egunotako temperatura pelan ondorioz, inguruetako pinudizen polena dala. Polena iziek altzau eta holako atmosferie pizkat zikinju eskule emoten dago. Alandabe tranquilo egon, domeka eberdiozteko eurizekin danak garbituko dieta, ze bastante botateko itxurideko. Eta gero, komentetako bebai, atzo amarrak bueltan badakizue, ez badakizue hemen komentauku, nasak oindala 7 bete Perseverance izeneko olako zunda bota bene zerure, eta atzo amarrak bueltan Marten lur hartua ben, hango pizkate ingurue aztertzeko asmotan. Klima, lurre, geologia, geografia, iaurik badaben ez, eta holako beste gauza batzuk ikertzeko asmotan. Holakoetan sarri pentsetan dut, optimisti eixe keskaren pentsetan dugunien uniberso guztiko bizidun inteligentienak giesakio garela. Nik pentsabor nunun aukingun legu, baino guri 1000 buelta emoten oskun bizidunen bat eta vigiletan dekuzela eta kriston barri botan da bizla gure konture. Batzutan hori pentsetan dut. Esete garen optimisti eixek pentsetan dugunien gu gariela zeronek eta unibertsua ondizia da, eta hor nunun besten bat egongo da, begire, seguramente. Baina, eskara flipetan hasiko, eskara paranoietan hasiko, eta beste bari hoize. Perseverance hor dekule bueltaka ez, ja lur hartu dabela, inguruek polenagaz erdi izikin dekuzela, eta domeka berdik aurrera, eurizia torrela, asik zapatu aprobetxau. Eta beste bari, gaztiek, eta esen gaztiek, zoriontzuek izen, eta eurre botiak! Egurra Aizpuru. Egurra Aizpuru, bai. Bai, ez dakit planeta edo uniberso honetako
Esan dau, bizi Inteligentien inteligenti dauen astartzeko jundizila martera, ure topetan. Ba, igual, bizi inteligenti topetako garagardu etopabiko, abien marten, behai. Da osasuntzu Osasuntzu, Berta bieldu biko unai. Handa aspaldi nik uste dut, Horregaitik bialdu da audizio bat, zina hemen egon, karo, junda, sondan martera. Da martetik zuzenien, zuontzako, ba, egura dezien probizinua. Bueno, ba, bide batez, unai, zorizionak da ondo pasau zure urtegune Zorizionak, marten. unai. Da, ia ba, segidu daigun. Love is a burning thing, and it makes a fiery ring. Bound by wild desire, I fell into a ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. The taste of love is sweet when hearts like ours meet. I fell for you like a child. Oh, but the fire went wild. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire, the ring of fire. The ring of fire. Bueno, ba, penatan. Onarte. Baina du gara agurrera. Gaurkoz emondu, emon biharrekoek. Politi izin da, gaurko beratzigarren saio hau. Bai. Ja, elegante. Urrengo amargarrena. Amargarrena, ez da egin, ospatu emiko, zuzer. Bai. Amargarrena, amargei bat, saioa. Pentsauko, barikureko zozer. Da, bueno, ba, beste barik. Eskerrik asko Laixiar sale. Torriko dara, datorren ostiralien Laixiartzen amargarren saioegaz. Eta placer bada, zuek hor zauziela jakikie. Beste barik, datorren ostirale arte. Sarrerako eta irteerako bidekoak ez du balio. Puntuaziorako balio dute trikitixa, porrusalda, fandangoa eta harinarinak. Eta orain ondoren laja eta landakanda datoz Azkoititik. Laja eta landakanda. Euskal Herria sortuak, batez ere Bizkaian.
ez dauka